saria kulturako zuzendariaren Garazi López de Etxezarretaren eskutik jasoko du. Sari hori hortxe da, Garazi sari hori banatzen Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean saria ematen udal zinegotzia den Maixabel Telleria. Hortxe dira bai, eroski bidaiaken lau bidai. Horrekin batean Gipuzkoako euskal dantzarien Biltzarreko trofea ere jasoko dute. Kasu honetan sari ematen bertoko presidentea den Xabier Mendizabal. Hortxe da Xabier Mendizabal, lehendakariaren eskutik saria jasotzen nola ari diren, badira bai sari gehiago ala ere. Nahiko adan izango dut hauetan akatxera eramaten ere. Bai, maleta hunde gadea. Jarrai dezagun esariekin, diru saria ere badute eta hauek, 700 euro eta oroigarria saria ematen kulturako udal zinegotzia den Asier Alustiza. Hortxe da ba, beste sari hau ere, oroigarrietan 700 euro. Eta noski, Euskal Herriko dantza txapelketa dugu, eta txapelketa bat ezin amaitu, txapelik gabe. Kasu honetan, txapela eta lepokoa jasoko dituzte, Segurako alkatea den Eiluska Gerrikoren eskutik. Aurrera bada, hortxe dira. Irabazlearen txapela eta lepokoa. Ondo jarri bai txapela gero mate. Kutxunena, Nestor Basterretxearen eskultura, saria ematen Nestor Basterretxea bera dugu gurekin. Hortxe bai, Azpeiti eta Pasaiako udalerriak ordezkatuz eskultura hori Azpeitira eramango dute dantzariek, irrifarra otan dutela, eta Izaro, ezin agur esango diegu ba, aurten honetan irabazlei, lehen da bizi, bereien irizia jakin aurretik, ezta? Idoia, espero ez dakit, espero izaten den horrelako bat, arpegia alaitxua duzu begia, oso dizdiratu dituzu, pestatzen dut orain, poza duzula barren. Ba, oso pozik, ez genuen espero zertako, eta oso pozik. Eskerrak eman aizkiogu gure gurasoei, apoiatzagatik eta gure entrenatzaileari, Lourdes Esnaolari. Esker honeko jendea, Izaro, Jon, dantza saioa amaituta, Azpeitik euskara jatorrean esate gustora amaitu dezuela, baina alakorik esperotzen duten. Zertakorez, beti esperozu aldezun ondo nahi da horiena, baina ez sekula ez lehen nintia. Gina gutxio, bigarren urtie da ze da. Beti ikutuzu iluzio hori aldezun ondo nahiteko, baina ez espero ez. Edarki ba, espero izan ala ez, kontua kontu, txapela eta lepokoa Azpeiti eta Pasai aldera joan dira, eta Izaro, ez dio eguda, inolaz ere, hemendik alde egiten utzi behar, bi hauei benetan ongi dakiten hori berriz ere egiten utzi gabe. Hori da, oraingo honetan, gara ikurra adierazten duen txapelarekin, eta, bueno, zuke pañuelo ere bai, gerriko ere bai, denetik dagoeneko baduzu, beraz, oraintxe dugu unea, 2011 urteko Euskadiko dantza txapelketako irabazleaz goza dezazue, harina eta fandangoa.
Eta gure aldetik besterik ez